Deabruaren zubia. Aspaldi, Kataluniako Isobol herrian neska gazte bat bizi zen. Poneta. Poneta neskame zegoen etxe aberats batean, eta lan astunak egin behar izaten zituen. Hurbila joatea izaten zen gogorrena. Iturria errekaz bestaldean zegoen, eta Ponetak ozta igarotzen zuen erreka hori eskubanatan bi potin hartuta. Eurite sasoietan gutxien uste zenean igotzen zen ura, eta erdian harrapatuz gero, akabo. Urtero galtzen zen neskameren bat errekan, urak eramanda. Ponetak goizero eskatzen zien izarrei, ilargiari eta zeruari. Gaur ez dadila goitik urik etorri mesedez. Goiz batean, ehiztari batek erreguka ikusi zuen Poneta. Berarengana hurbildu eta xuxurlatu zion. Deitu Satanasi. Nor da hori? Deabrua. Ehiztariak alde egin zuen. Eta Ponetak pentsatu zuen bere artean. Ez daukate zer galtzekorik. Deitu egingo diot. Esan eta egin. Ponetak Satanasi hotsegin zion. Deabruari eskatzen diot, errekak enazala eraman. Ez gaur, ez inoiz. Adi-adi igaro zuen eguna Ponetak, Deabrua nondik agertuko zain. Iluntzean azaldu zitzaion, ke artean sufre usaitik karagarriarekin. Entzun dut zure eskaria, esan zion. Eta tratua dakarkizut. Ze tratu? Oilarrak jo orduko eraikiko du zubia. Eta trukean, arima emango didazuzuk. Ponetaren bihotzak salto egin zuen paparrean. Arima ematea bizia galtzea da, pentsatu zuen bere artean. Baina gauzatxo bat otu zitzaion, eta postekoa luzatu zion Deabruari. Ados. Gau berean hasi zen Deabrua zubia eraikitzen, harri bat hor, harri bat hemen. Ponetak ez zuen begirik biltzen. Une egokiaren zain egon behar zuen. Ez zait asko falta, esan zuen Deabruak halako batean. Deabruari zubiaren baranda jartzea besterik ez zitzaiola falta ikusi zuen Ponetak. Alaba, argia hartu eta oilategira joan zen. Argia ikusi zuenean, oilarrak eguna zela pentsatu zuen. Beraz, goizero bezala hasi zen kantuan. Deabrua urduri jarri zen. Zer, argitu du ja? Oraindik ez du zubia amaituta. Orduan, Poneta Deabruari hurbildu zitzaion eta esan zion. Oilarrak jo aurretik amaitzekotan geratu zinen, baina oilarrak jo du eta ez duzu amaitu. Beraz, nire arima nirekin geratuko da. Tximista horien gora. Oiukatu zuen Deabruak. Arimari gabe ezin izan pertsona. Alaba, Deabruak pertsona modura bizitzeko aukera galduta, etxera itzuli behar izan zuen, hau da, infernura.
Ponetak berriz, bere lorpenari begiratzen zion goizero pozik. Isobol herriko zubia, barandarik gabeko zubia. Eta deabrua infernuan, eta zubia errekan, neskame guztiak joan ziren hurbila, arima aldean eta bakean.